Arratsaldeon. Bueno, arratsaldeon, ongi etorriak Martin Ugalde Kultur Parkera. Arratsaldeon maisuari. Eskerrak ezer baino lehen berria egunkariari gaurko jardunaldia antolatzeagatik eta eskerrak bereziki zuei guztioi gaur hona etortzeagatik. Nire partetik, nire izanean eskerrak berriari gaur hemen egoteko aukera emateagatik ere, niretzat ore handia delako. Badakizue zertarako bildu garen gaur hemen. Angel Ertxundiri eskertza ekitaldi bat egin nahi diogu. Ez beldurtu, ezkoaz ospatzera Angel Ertxundik zuta begintza utziko duenik ez. Ospatzera goaz utzi digun lan guzti hori. Ospatzera goaz irakurlei eman digun guzti hori. 14 urtez egunero eskeni digu zutabe bat. 14 urtez ari izan zaigu hitz beste egiten. Sekulako lana ez. Eskerrak eman nahi dizkiogu, eta hortarako gurekin dauzkagu gaur hemen euskal kulturaren hainbat aurpegi, ahots eta luma ezagun. Arkaitzkan horekin izango dugu mintzaurrea, gero Maialen Lujanbiok tirako dio, edo saiatuko da min gainetik tiratzen Angel Ertxundiri, eta Antonolaria da jarri dugu hitz beste horiek iruditan emateko lanetan anatzen daukazue dagoeneko lanean ari da. Seguru asko ezin da Angel Ertxundiren zutabegintza ulertu ezpada bere obrarekin lotzen. Obra aberatsa dauka. Esan beharrik ez dago, liburu, zine, gidoi, saiakera, hitzaldi, zerreztu egin. Nobelagile gisa da batez ere ezaguna. Baina esango genuke halaber bilatzaile bat ere badela. Seguru xamar badago hor gaztetan kazetari izatearekin amesten zuen pertsona hartatik zerbait. Galderek eta jakin-minak gurutzatzen dute Angelen obra, eta bere lan asko. Horren lekuko dira, bere hainbat liburu, Letrakale kantoitik, Gogoa zubi, Martin Ugalderi eskeni zion glosen liburuzka bat, Piztiaren izena, Eskarmentuaren paperak, eta nola ez berriako zutaben mordo bat ere bai. Ez dakit posible izango telizateken, 4.000 zutabe inguruiek, 4.000, zutabe horiek guztiak, nola edo ala sailkatzea. Berriako zutabetan uztartu ditu kritika eta gogoeta, umorea eta ahozko tradizioa, filosofia eta literatura, egunerokotasuna eta politika eta beste hainbat gai. Zenbat kritika zorrotz, adibidez, Urkijote Kaiku Kirten horri eskaini ziona 2013an. Edo 2009ko ura, Estrasburgotik etortzen ohi diren ordena liberal gaiztoei buruz. Zenbat gogo eta sakon egin dituen, adibidez 2007ko ura, Kosovoko gertakarien harira. Aski dira, esaten zuen, aski dira odoltanta batzuk munduaren memoria guztia bere baitan gordetzeko. Zenbatiz, bromoso, zirtolari, Pepe Lerdo, Zikin Brillo, tonto sobratu, nire gustukoena, potrorroskila. Eta asmatutako beste makina batitz ere bai, Maukalandia, Kaltegoria. Zenbat kultura eta literatura. Adibidez, Italian ibili zen hartan, 2004an zen Pabeseren eta Magrisen pausuen atzetik. Zenbat esaldi antologiko, adibidez, 2014ko ura. Atzeraka doa guztia. Karramarro bat bihurtu da Espainiaren ibilera politikoa. Gaur ere bale joruke. Ez da erraza, nola izango da ba. Zutabeotan dauden perla guztiak, dauen kolore eta txispa eta bizitasun guztia minutu gutxian biltzea, ez da posible. Baina hala ere saiatu behar dugu nola edo hala. Hasteko, ikus dezagun nola irakurri eta disfrutatu duten Angelen zutabez gure arteko zenbaitek. Agurritz batzuk esateko, aginduz batzuk esateko, agindu ziatek eta hortaran etorrek. Xelebrea dek, bi osadutzen bizi eta azken boladan bideokonferentziaz harreman handiago izan dio, bertatik bertara, baina eskerrak urte zargo izez edo txikitu gongen biltzala topo egin genien. Bueno, zezango idapa, pena ematen didalanei behintzat, hiri artikulua ez irakurtzeak, harrigarria iruditu zaidala induan lana,
harrigarria ire almazena eta ire jakinduria. Eta jakinduria eta almazen hori hitz xumeetara isurtzeko gaitasuna. Egunero irakurri izan haut, aldudan erugintzapai, eta beti miresmena sortu zidek ire euskortasunak, maila bat hartu eta maila ari eusteko gaitasunak. 13 urte pasa uste diat izan dela, 13 urtetan niri ezpainpeko mototxe hau ere zuritu intzainak, eta, bueno, ze esango dira gehiago, ez jubilatzeko erabat, bazegiat ez duela lan hautziko, eta ire urrengo literatur lanaren zai geratuko nahi bintzat. Bueno, aio handu, zautzen elkarri guzi arte. Txilidaren Lizardiren Leihoak monumentuan gaude eta leku egokia iruditu zait Tolosatik Zarautza Angelen inguruko baitz batzuk esateko. Angelen obraren inguruko lehen harremana, nik uste euskal filologia ikasten ari nintzela izan nuela, unik arratsartean narrazio liburuaren inguruko kritika bat egitea egokitu zitzaidan eta bere referentzia literarioetan arakatzea. Eta haintxe aurkitu nuen, besteak beste, 50 urte bete berri dituen Makondo. Geroztik esango nuke Angel niretzat referentzia bat izan dela eta baita adiskidea ere, naiz eta nire erruz, behar baino gutxiagotan bildu garen mai baten inguruan itzaspertuan. Angelen liburu gehien zuenak irakurri ditut, eta baita batzuk galdu ere, lagunei utzita irakurzitzaten. Oporretako unerik atseginenak askotan berak eskaini izan dizkit, beti konpainia nolean. Baina gaur ez nukenik bere balio literarioa zitzaina, horretarako jende prestuagoa badago, baina euskaltzale eta soziolinguista gisa alor hauetan ere handuk egin duen ekarpenaren garrantzia nabarmendu nahi nuke. Esate baterako, 1982 urtean, haur literaturaz liburu honetan, bera, orduan oso jende gutxik eskatzen zen kontu hauetaz, eta bera ohartu zen, euskararen irakaskuntza sistema oso zurruna zela, eta ikasleen baliabide espresiboak oso urriak zirela. Handik urte batzuetara seginen guk eskatzen gai horiekin. Bestalde, euskara eta hizkuntzaren biziberritzea, ilusio eta kezka ditugunontzat ezinbesteko irakurgai eta inspirazio iturri dira, esate baterako eskarmentuaren paperak edo paperfesta bezalako liburuak. Eta nola ez aipatu, nire mesanotxean libururik maitatuenetako baden Letrak kalekantoitik. Euskararen ondarea eta gure baliabide espresioak bertan arakatuta eta bilduta daude edonoren eskuragarri. Baina handuren ekarpena hortik haratago ere badoa. Ikus-entzunezkoen alorrean aspaldi jabetu zen, bai erabideek eta bai ETBek zer nolako garrantzia zeukaten hizkuntzaren normalizazioan. Eta uste dut ETBen, Goenkalen, egin zuen ekarpena kualitatiboki garrantzitsua izan zela eta gaur egun ere oso aintzat hartu beharrekoa. Eta niretzat Angel erreferentzia etikoa ere izan da. Giza duintasunaren, espresio askearen, adierazpen askatasunaren, bizitzaren eta umorearen aldarri ozena izan da beti berea. Eta orain berrian zure hitzaz beste egin duzula, Angel, jakizu asko gaudela utxune hori beste nunbait eta beste hitz batzuekin beteko duzun esperantzaz eta irrikaz. Mila esker eta basarkada bero bat. Kaixo, Maixu. Aspaldi honetan ari zait jendea esaten zenolako aurkikuntza izan den beraientzat parean daukaten arbola bat hartu eta ari besarkada estu bat ematea egunerako behar duten energia eta indarra eta bizipoza eskuratzeko. Nahiko sineskaitza naiz, gauza askotan, baina badut sinismen oraindik hitzarengan. Ez hitzarengan bakarrik, hitzen bidez jaso ditzakedan pentsamendu kritikoengan, hitzen bidez jasotzen ditudan pentsamenduen arteko talkengan, badut oraindik fedea, eta batez ere ematen dit indarra eta bizipoza eta egunerako behar dudan energia hori guztia pentsamendu zentzudun bat
idatzita topatzeak. Aspaldian gabe utzi gaituzu, beraz, saiatu benez, arbolekin. Angel maisu izan nuen irakasle eskolan, eta ez nola nahiko maisua gainera. Bere eskolak 8 hasten ziren, eta 8 ikasle guztiak antxe egoten ginen, eta ez da meritu makala. Normalean ez baitzen olakorik inoiz gertatzen. Gero, ez dakit, ia 30 ez dakit zenbat diren, baina ia 30 urte edizio lanean hasi nintzela, eta ni izan naiz, Angelen ia edo, lehenengo irakurlea, ez da, askotan. Eta, haren lan bakoitzan niretzat irakasgai bat izan da, eta asko ikasi dut lan horiek irakurtzen eta iradokizunak edo ematen. Zer izan da beraz Angel, eta zer dan maisu bat. Eta maisu bat gainera ez bakarrik literaturaren alorrean, baita disiplina zailago batean ere gizalegean. Dena dela 14 urte pasatu ditu, hitz beste egingo duela esaten, eta azkenean egin duenean ez diogu ezer esango, ezta. Izan dadila lan ederrago eta bikainagoak idazteko. Kaixo, Andu. Neu ere batu naiz, zure gero arte edo agur ekitaldi honetara eta hementxe 14 berba Bizkai aldetik. Izango dira, 45 urte, egunero edo ia egunero zure leiopetik pasatzen naizela goizetan, ea han zer zintzilikatu duzun ikusteko eta irakurtzeko. Eta horrexegatik idatzi nizun erretiratuko zinela jakin genuenean, zauzkadatxoa hartu nuela, jakin da falta izango genuela, goizeroko kuku hori. Baina, ara non, handi gazte batzuetara buelta eman nion. Izan ere, kalkuluak ateratzen ibili nintzen, zukia 14 urtean idatzi duzu, egunero, nik 45 urtean irakurri izan zaitut, beraz, beste 8-9 bat urterako hitz besteak geratzen zaizkit oraindik, horixe, berandu edo behintzat beranduago hastearen bentajak. Eta hala ere, espero dut guk zaharrak irakurtzeko denbora hartuko dugula, harribitxi politak utzi dizkiguzulako, eta era berean espero dut zeuk ere izango duzula nahikoa denbora eta gogo oraindik idazten jarraitzeko, bai zutabeetan eta bai liburuetan jarraitu zaitugun irakurleok oraindik handu gogoz gaudelako eta horixe. Besterik ez nire partez, segi dezazula idazten, gozatzen eta zure leiopean egingo dugu topo. Bueno, eskerrak bideokoei ere, hemen daudenei eta ez daudenei. Angel Lertxundiren obra askotarikoa, anitza da, eta askotarikoa da gure hurrengo gonbidatuaren lana ere. Idazle oso ezaguna da, idazle aparta, eta belaunaldi berrien erreferentzia. Hizlari aritzen denean, begiratu kritikoa eta ironia finena uztartzen ohi ditu. Orain gutxi, Demagun 100 urte barru liburua elkarrekin, eta beste batzuekin, aurkeztu zuten Arkaitzkanok eta Handuk. Euskararen etorkizunaz ari zirela, Angelek broma egin zion, esan ez Kano ez dela kontu horretan batere agonikoa. Kanok arrazoi eman zion, ez, bera agoniko umoretsua dela. Berekin utziko zaituzet, Arkaitzkano. Atxalde on denoi. Testu horren izenburua da Ifrentzuen jauna. Kazetari on bat
bere lana entregatzeko epemuga estua duen poeta besterik ez da agian. Poeta hon bat honen bestez, bere lana entregatzeko epemugarik bat ere ez lukeen kazetaria besterik ez litzateke. Zer da ordea disiplinari egindako gorazarren nabarmenaz gain 14 urtez egunero zutabe bat idazten duen norbait? Mirari bat ezpada, mirari erdia bintzat bai. Zutabeak idaztea idazle batentzat bere garuna koilarakadaka saltzea zela, irakurnion behin norbaiti. Baina gustuko zutabea koilarakada bat baino askoz gehiago da irakurlearentzat. Gosari osoa ez bada, gosari erdi. Angel Lertxundi irakurtzea da, egunkaria zabaldu eta Parisko kafetxe batean sentitzea goizero Albert Camus atetik noiz sartuko den zai. Gustuko telesailetako pertsonaiak bezalaxe, etxekotu egiten ditu irakurleak, zutabegileak. Eguneroko zutabegileari gehien eskertzen zaiona horixe da behar bada. Egunero horre egotea. Horre egotea baita utxe egiteko bada ere. Ez dugu harengandik erregulartasun linealik espero, denbora errukigabea arduratuko da hortaz. Ez dugu espero dianaren erdian geziarekin asmatzerik beti, ez da epatatzerik ere, baizik eta ohitura goxo bilakatzea, norbere ajeak eta kezkak, ikuspuntuak eta jo-puntua partekatu eta kontra esatea. Haren obsesioak eta setak mamurtzea, agulguneak eta hausnarketak xeatu eta behatzea. Zutabe bat zer da bestela. Behaketa konpartitua, kontrastea eta ispilua. Zutabe bat izan liteke diario zati bat, norbere minari kendutako puxka, liburu bati tarratatutako horri, postal zirriborratu, analisi telegrafiko, hausnarketa txoko, erreklamazioetarako kuaderno, bizi errezeta, aldarri, salmai, iragarki, 9 puntuko bertso, hitz lauz idatzitako poema, entziklopedia haundi bati lapurtutako definizio txipi. Hainbeste gauza eta gehiago izan da hitz beste. Aurki esan dezadan, ifrentzu da Angelen bigarren deitura. Argitasuna eta umorea ekarri dizkigu, errebeldia eta erne egoteko grina piztu. Agintekeriaren kontra, boterarekiko mesfidati sentitu dugu maiz. Gure barne kontzientzian somatu bai, baina adierazten nekez asmatzen genuen zerbaiten isil mandatari izan da. Idazle adi eta adeitsua ezagutu dizkiogu noizean behin irribarre erdi eszeptikoarekin idatzitako pentsamentuak. Kopeta beztuta edo ximur, sekula ez ospin. Errespetuz beti. Askoz gehiago izan dira koplaka dabilena bezain jostakin idatzitakoak. Irakurri baino gehiago, handuri entzun egiten zaio askotan. Idazlea bere buruarekin ofiziotan aritu izan baliz bezala etengabe. Ofizio askoko eta ofizio askotako baita Lertxundi. Lertxundik tarteka egiten du bertsogintza mozorrotua kantatu gabe. Adibidez, aterki hitzari eskaini zion zutabetxoan. Ez dakit nork asmatuko zuen aterki hitza joan zen mende hasierako norbaitek behartzuen izan. Ateri hitzetik aterki. Euri denean aterki, ateri zaude ederki. Zena zeukan lagunak, ederra atera zitzaion. Zerua mehatxu jasaka azten denean, aterkia zabaldu eta aterian zaudezu. Aterpean daukazu ingurutxoa. Zutabe bat, beraz, ingurutxo bat da. Galtzetan gordetzeko koplaien bidetik, galtzetan gorde eta ahotan hartzeko moduko zutabeak. 14 urtez. Komunitatea eta hizkuntza dira bere bi behatoki nagusiak. Modu ia bana ezinean biak. Saussure hizkuntzalariaren aipamena ekarri zigun behin. Hala zioen. Komunitate batek hizkuntza du erakunde nagusi. Hizkuntzak komunitate gisako kohesioa ematen digu. Etxean sentiarazten gaituen eraikina da hizkuntza. Bertan gaude, bertan gara. Hizkuntzaren dekadentziarekin aldiz, komunitatearen dator. Eta demagun futbol talde bat ere erakundeago, etxeago sentitzen hasten garela hizkuntza baina. Tragikoa, hori nik diot, ez Angelek. Angel Lertxundiren kezka nagusienetakoa, esaten dugunaren eta esan uste dugunaren arteko koska dela esango nuke.
Euskaraz eta euskaratik esan nahiaren eta esan ezinaren arteko tentsioa da bere lanaren erregaietako bat. Sinonimia jostalaria, errepikapen txinpartatsua eta aldarte zirtolaria bere estiloaren sormarka dira. Gai da handu zerrenda soil batekin argumentazio lerro oso bat sortzeko. Lista bat egin da bakarrik. Euskara batuaren malgutasuna aldarrikatzeko idatzi zituen hitz hauek, adibidez. Nago, batuaren noranaikoa ukatzen duenak ez duela tutik, izpirik, mistik, fitxik ulertu zer den batua. Ez du zipitzik aditu, piperri konprenitu, koskorri jaso, zakilik usaindu zer den estandarra. Gaixoko itauak ez ditu euskararen bazter eta zokondoak miatu, bihotzaren txoko gozoenak eta gorrotoaren zulo beltzenak izketan jarri, isiltasuna ozendu eta burrundara itzali, ez da saiatu esan ezin omentzena esaten. Ez du asuntuaren motzaren laburra ere harrapatu. Ez dio astoari bere antzik hartu, hasta arrantzari ere ez bere jardunarena. Hausnarketaren errota martxan jartzeko 3 erpin. Goizero irakurritako 3 egunkari horiek, jakina, baina baita ere, bere bibliotekaren aterpea, eta kalean ikusi eta entzuntakoak, eta bilobak atzetik tira egiten dionean esaten dizkionak. Eta baita memoria ere. Ditxosozko errelatoa zerbait ikasi nahi duenak irakurbitza ertxun direnak. Ez dago zutaberik errelato ez denik. Eruditoa denaren eta herrikoia denaren arteko oreka etengabea da. Angel ertxun diren zutabegintza. Kostumbrismoarekin talka egiteko arriskuaren aurrean, literaturaren makulua eta alderantziz. Eta pentsalarien laguntza, beti. Honela dio beste zutabe baten. Irakurri berri dut biblioteka bat ia atzmarkak bezain pertsonala dela. Eta brastakoan atera zait, pertsonalagoa, konpai. Atzmarkak baino askoz ere pertsonalagoa. Atzmarkek nor naizen esaten dute. Ez naizela beste hura. Baina ez dute esaten zer naizen, eta are gutxiago nolakoa. Bizitzan zehar egin ditudan irakurketa aukerek zenbat kontatzen duten nire bizitzaz. Atzmarkek gaizkilea bilatzeko balio dute, baina ez gaizkilearen ibilbidea eta gaizkia egiteko motiboak. Zutabe bat, diotnik, krimenaren konfesioa dateke, edota idazleak maleziaz eta espreski aukeratutako orrialdean guk irakur dezagun zabalik utzi duen bitakorakaiera interesatua. Literaturari dion fedea ez da literatura hasi eta bukatzen ordea. Angeli ikasi genion Charles Dickensek Oliver Twist idatzi ostean, hainbat lege aldatu behar izan zituela Erresuma Batuko gobernuak, entretenitze hutsa zaratago, aurren esplotazioa modu lazgarrian salatzen zuelako liburu hark. Hizkuntzaren trampak, kliseak eta txikleak maisuki aletu dizkigu urteotan lertxundik. Onkixote errotekin bezala ikusi dugu bera Xuxen zuzentzaile gorriarekin borrokan. Zenbat hitz ezote dizkiogu ikasi edo berrikasi. Izorrante zaizkion berbak deseraikitzeaz bat, Sarrion handia gomendatu bezalaxe bere hiztegi propioa ekarri digu, eta idatziaren ereinotza bere hitzak dira. Eman die herriaren belarriak bere egin dituen gaztelaniazko hitz eta esamoldei ere. Zenbat lokuzio erreskatatu eta zenbat hitztripu oparitu. Berri honak dakartzalako postari bihurtzen den postariak aurkeztu dizkigu, boterea duenak kotatik zirin egitea zer den azaldu. Euli mediku batek inor senda hotelezakeen galdegin dio bere buruari. Angeli ikasi diogu Punta de Paris dagoela guk Punta Paxa deitzen diogun hiltzearen jatorrian. Malamentean konpontxo egin danborrontzio talkakrak, alaja sorta, galanta alajaina. Europako humanisten sokakoa izakian du, ez da bakarrik egon bere zutabean, asko izan dira ara etengabe gonbidatu dituenak. Honela zioen aspaldi ez dela. Kartaresku idazlearen testu batekin nator, opari bat niretzat, opari bat izango alda, irakurlearentzat ere. Modernitateak esan nahi zuen lehen zibilizazio bat kulturan zentratua, kultura bat artean zentratua, arte bat literaturan zentratua, literatura bat poesian zentratua. Alegia, poesia zela oraintsu arte gure munduaren, gure gurdiaren ardatza. Ordutik gaurko egunetaraino zer gertatu den? Deszentralizazio postmodernoak kulturari gabeko zibilizazioa ekarri du.
arterik gabeko kultura, literaturarik gabeko artea, poesiarik gabeko literatura. Gurdiaren ardatza lapurtu digute. Zutabetara eta gozaritara estimatzen dituen idazleak ekartzeaz gain, urruntze gerturatze estrategia asko erabili du Lertxundik bere idazketan. Noiz mikroskopioz, noiz teleskopioz. Politika zaharraren jardun zabarrak lausotzen dituen baldarkeriak enfokatzen izan ditu sarri. Edo mira laburreko iritzi akartonatu eta akartolatuen aurrean atlas historikoa zabaldu. Ironiaren bakteria sendagarria neurrian txertatzen du berak pasagabe. Erregea bilozik dagoela esatean, ispilu aurrean bere burua seinalatzen du. Eta batez ere, zutabe eroalea da berea. Entzundakoa eta irakurritakoa iragazi eta irakurleari arrazoi sendoz helarazi diona. Belarri bistan beti. Zutabegile hon bat, etxeko zapatileak jantzita idazten duen intelektuala delako. Eta erudizioak ez duelako tutik, izpirik, mistik, ez fitxik balio entzuten ez badakizu. Ez dakindik garunaren moldagarritasunaz eta neuroplastizitatea deritzen horretaz, hainbeste mintzatzen diren neurologoek zer esango duten honetaz. Baina burua egunero zutabeak idaztera jartzen duen idazle batek, idaz ditzake aldi berean eleberriak, galdetzen dut. Ez ote zaizkio nobelak zutabe gisako aterako, edo egunkarietako albiste kutsatuak, edo mundu konfesionalaren pudore, doi eta autofikzionalak gidatuak. Egia alda, Angel, esan egia, goizean goiz jaikitakoan bizpairu zutabe idazten dituzula oraindik ere mentalki buru barruan, errealitateak edo kontzientziak gai jartzaile lanak egiten dizkion bertsolari mutuaren gixan. Burua martxan jarri aitzin, garuna horretara jarrita daukazulako oraindik eta betirako. Hala balitz ere bost axolako litzaiguke. Bai baitakigu, zutabegilearen eta idazlearen artean ez dagoela apenas alderik. Zutabe hitz xaloa dela. Eta egiaz ez dagoela zutabe irmorik. Area mugikorrak edo ondar lasterrak baino ez dauden lekuan idazten dugula, bada espadako zingira baten gainean. Eta poeta una, epe mugari gabeko kazetaria den bergixan, dela kazetaria epemuga oso estua duen poeta. Mila esker, Angel, ifrentzuak aurkitzen laguntzeagatik. Garren urteko abenduaren 13an, igandez, Sakona azalean izeneko zutabea argitaratu zuen Angel Lertxundik. Zutabearen azken esaldia hauxe. Bertsoen eta txaloen artean sentibitez, oloipurdi lastuak, entzun bedi ez zer esan ezinaren aldarri isila. 2009ko abenduaren 13 hartan, igandez, oloipurdia zeukan publikoak isil-isilik entzun zuen bertsolari txapeldunaren aldarria. Herri hau sortzen segidezagun euskaratik eta euskaraz. Gaur elkarrizketatzaile lanetan jarri behar dugu bertsolari handia. Zuekin Angel Lertxundi eta Maialen Lujanbio. Onda seguia. Txalde on denoi, ongi etorri, eta nik ere lehenengo eta behin noski eskerrak
berria taldeari aukera berri, baina paregabe hau emateagatik, handu lertxundi elkarrizketatzeko aukera emateagatik, eta bide batez aurrez aurre eta pertsonalki bere lanagatik eskerrak emateko aukera eskaintzeagatik. Uste dut esker hauek iritsi izango zaizkizu milaka eta milaka, eta nik ere euskaldun gehienon partez eman ditzake dela. Beraz, mila esker, zuri batez ere, eta baita berriari ere. Bueno, elkarrizketetan komeni izaten da hasieratik hastea, eta ni ere halaxe hasieratik hasiko naiz. Eta hasiera hori zure zutabearen edo zure atalaren tituluarekin emango nioke, ezta? Hitz beste izan da Angelen zutabearen, Angelen atalaren titulua, eta hitz beste egitea edo da pixkat konversazioa aldatzea, ezta? Ulertu genezake, zerbait hitz beste egin, gaia aldatzea dela, ezta? Orduan, galdetu nahi nizunia atalaren titulu horrek sugeritzen ote duen, niri ala sugeritzen dit, pixka bat egunkarien eta notizia korronten hildo nagusiari hitz beste egin nahi diozula, eta beraz, zer den notizia edo zer den notiziableta zerrez agintzen duen joera ikustezin horri, iskin egin eta beste norabait begira jartzeko intentzioa izan altzen, eta mantendu alda gerora zure zutabe gintza hori, ez da? Eta bide batez, ze gaitara jo duzun, nun aukeratu dituzun gaiak, nolako lentearekin, nolako luparekin, nola egin duzun gaien autu hori? Bueno, lehenik eta behin, mila esker da noi, hemen hona bildu zerraiten noi, eta baita ere mila esker gure aurretikan jardun diran guztiei. Hitz bestek niretza zentzu bat du. Eta kazetaritzarekin zer ikusia duena, eta gure gizarte modernoarekin ere baduena, da nolabait. Hitzaren banalizazioa, topikeria, eta argunkeria, bai hizketarakoan eta bai idazterakoan, eta edozein tragedia gertatzen delarik, edozein albiste gertatzen delarik munduan, previsibilidadea eta jakitea hau gertatzen da, eta periodikoek bilar esango dutena edo egunkariek bilar esango dutena, honek edo honek edo honek edo honek, badakigu zer esango duen, edo alako kazetarik zer esango duen badakigu. Eta ez da aterako normalean bere korrontetik, bere bidetik, bere markatutako edo zerak bide hortatik. Eta nik uste kazetari batek, eta zutabe gila baldin bada, edo beste pausa bat hartzen baldin badu idazteko garaian, egin behar duela hain zuzen ere, saiatu beste txoko batetik, beste izkine batetik, beste perspektiba batetik begiratzen. Eta orduan, pentsatzen dut baita ere, oso zaila da, badakite oso zaila dela, baina pentsatzen dut baita ere, kazetari batek, eta iritzia ematen baldin badu, saiatu behar duela, irakurlea berak ere esperoz duen ikuspuntu batetik begiratzea. Gero esango dituenak izango dira, gutxo gora bera, bere talantearekin eta badatozenak eta bar, baina beste nunbaitetik begiratuta. Ikuspuntua. Nik uste dut, ikuspuntua dela, literaturaren begiradatik, elementurik importanteena narrazioan. Eta azkenean, zutabile batek narrazio egiten du. Entzun du zerbait gertatu dela, eta gertatu den horri buruzko, pentsatzen duenaren narrazio bat egiten du zutabean. Eta orduan ikuspuntu hori oso importantea da, nire ustetan. Eta ikuspuntu horren bile ibiltzen baldin bazera beti ere, nik hainbat zutabe posible utzi ditut idatzi gabe, hain zuzen ere asmatzen ez nuelako, eta ez nuelako
bestek ere esango zuten gauza berbera esatea nahi ez nuelako, eta orduan nahi nuen hori baztertu. Eta orduan, nekerik handiena edo izan da beti ere pentsatzeakoan zein ikuspuntutik begiratu, zein izkinetik begiratu, ze ikuspuntuak mezu aldatu egiten du. Begirada importantea, begirada, eta nola begiratzen duzun, aldatzen da gaia, aldatzen da tragedia, aldatzen da kontatu nahi dezun hori. Eta nik uste dut hor fundamentala dena kazetari idazlearen perspektiba. Hori alde batetik. Eta gero, gaiak eta gainerako guztiak zu kazeta baten ari zera, egunkari baten ari zera lanean, eta lan horretan kontuan izan behar duzu. Bai egunkaria, bai bezperak eman duena, eta baita ere irakurleak. Eta perspektiba zabal bada. Eta perspektiba zabal hortan, nik idazle gisa edo kazetari gisa, zutabe horren egile gisa, daukadan nire espektroa, nire irakurle espektroa, eta hori ezin dut inundikan ere ahaztu, da euskaldun jendea, eta da euskaltzale jendea. Eta hori, nolabait, situatzeko modu bada. Hori bat. Eta bigarrena da, implikazio personala. Idatziko duzu modu batean edo bestean, baina nolabait, irakurleak auki dezala. Ni ezagutzen ez baliman hau ere personalki, bain nire idatzietan daukan ura auki dezala. Eta aukitzen ez baldin badu, balio diezaiola, nolabait kontrasta egiteko, nita zeukan irudia aldatu baldin bada, zergatik aldatu da. Eta sorpresa horiek ere oso importantea dira, eta irakurlearekin konplizidade hori izatean. Azkenean dago jokoan halako leialtasun bat irakurlearekin, eta niretzat fundamentala da hori. Konplizidade hori bilatzen alegintzea. Eta noski, eguneroko martxan konplizidade hori bilatzen ez baldin badezu, erretiratzea hobe, eta 14 urte baina asko ere lehenago. Bai, egunerokoa ez gaina motza. Arkaitz hemen dagonez zilegi bekit aipatzea gure buruei lore bat botaz bezala. Gu hirurok elkarrekin hasi ginela berrian, ezta? Baina Arkaitz eta bio lehenengo etapan ja jetxi ginen eta urte bete bakarrik iraun genuen, ezta? Zuk esan bezala erretiratu ginen kasi abiatu baino lehen. Eta nik aldiz gaur egun pentsatzen dut nik benetan agortuta eta ustuta bukatu nuen urtearekin gogoratzen naizenean, pentsatzen dut handu oraindik 14 urte ondoren hor ari da egunero maila izugarri batean, ezta? Jakina, ez dut konparaziorik egin nahi, aldea izugarria da, eta aldea izugarria da jakiturian, eskarmentuan, mundu erreferentzialean, artxiboan, eta talentuan, eta artean, eta ofizioan, eta lanean, ezta? Baina bada gauza kurioso bat, eta galdetu nahi dizut, ia hala sentitzen duzun. Esaten da, ideiena dela, tira hala, bete egiten den almazena, ezta? Zenbat eta gehiago tira, orduan da gehiago ematen duena dela ideien almazena, ezta? Hala bizitu izan dezuzuk, Andor? Bai, hor, nik irakasle nintzen garaian eta ikaslei esaten nien, eta ni neuk, hori, esperientzi propioz, hori gozatu nintzelako. Eta da, motibatzeko ikasleak eta motibatzeko ikasleak esaten nien. Ordun da gehiago eskaini zuk ikasketari, ikasten dezunak zuri gehiago emango dizu. Eta ordun da gehiago, satisfazio gehiago emango dizu. Eta orduan, asunto hauek, giza harremanetan ere gauzak berak gertatzen da, asunto hauek ez planteatzea obligazio eta behar bezala, baizik eta niretzat ere, esforzu bezala, baizik eta niretzat ere etorriko direla etekin onak, baldin eta nik ere eskuzabaltasunez ematen baldin badiot harremanari, ematen baldin badiot ikasketari, ematen baldin badiot egiten ari naizenari idazteari nire kasuan eta ona bildu gaitu naren kasuan, ez? Eta orduan hori elementu niretzat importantea da, motore bezala gauzak egiteko garaian.
Uste dut, pare bat aldiz, aitatu duela Arantxa Iturbek hitz bat, bizipoza. Eta halako lanetan bizipoz pixka bat jartzen ez baldin badezu, eta bizipozak esan nahi du hitzaren poza. Esan nahi duzunaren eta sinistu nahi duzunaren poza, esan nahi du. Hori gabe, nolabait, materia inertea, materia azkenean oso errez galtzen duena bizitasuna gelditzen dela. Eta horren bila saiatzea da hori nun dagoen, eta hori dago humanitatearen eskarmentuan, hori dago liburuetan, hori dago pentsamentuan, hori dago nolabait, aurrekoek eman diguten guztian, eta hori dago gure kasuan orotarikoak hiztegian. Hori edenak, idea eta pentsamentu hori edenak emateko, zutabea da gaur aipagai dugun forma hori, eta pixka zutabera etorriz, fisikoki edo zutabearen egintzara, bada oreka bilaketa bat, batzuetan talka ere badena, arte jardun guztietan edo gehienetan gertatzen dena, ez? Eta da, azala eta mamiaren arteko konpetentzia, oreka nahia, talka, virtuosismoa eta esan nahiaren artekoa, edo edertasuna eta funtsaren artekoa. Zure zutabeak ez diran iritzi puruak izan, nolabait esan badaiteke. Eta forma eta azala ez dakit bereizi ere egin daitezken, baina zuk zutabetan jolas ere egin dezu. Hizkuntza den materia horrekin jolas egin dezu. Zutabe bat egin diozu adibidez puntu eta koma zeinuari. Zer gertatu zaio puntu eta koma puntuazio markari? Non ezkutatu da? Zergatik ez daia ageri edabideetan, testuetan, literaturan, eta bar. Edo testu bat egin diozu galtzeak dauden hitzei, esate baterako berriki galanki hitzari atera zenion testua, ezta? Zergatik abandonatzen ditugu hain etxekoak genituen hitz batzuk eta etxeko ateak zabaltzen dizkiegu arrotzagoak zaizkigu nahi, esaten zenuen, ez? Edo gogoan garriak egin zenituen pare bat zutabe Tolosako inauterietan, ez? Mozorro zoro izenekoak, ez? Txotxela irrintzilari, kalamatxino pekines, txomin alumin, mojagilo, antero txaparrotia Frankoren bigotiagaz, Rajoi txukajoi, Sandi Oseneko jauna, zurrutero barrabila, eta bar, bizutabe oso olako hitz asmatuen zera batekin, ez? Beste bat ere egin zenuen izugarri ederra, eta gainera seguraski jende gutxik irakurri zuena, berez irakurri behartzen bezala, ez? Eta ura zen erremerreok izenekoa. Errepuñeta arraio, erreak erraz errateko, erremerreon Rodrigo Rato erreferentea, erreak ez tarrian trabatzerainoko larrialdia, erraztera etorritako Rodrigo txo miresgarria, popularen errezelo kondarren preso. Eta bar. Ez dakit, xuxenek zuri erreak gorri zazpimarratzen dizkizun. Jakizuzu, ez da gazte, desentez gazteagoa zera. Baina jakizu, 80ko hamarkada horretan, proposamen bat egin zuen Euskaltzaindiko buruak, Aritxela jaunak. Euskara Batuaren gora beran eta morfosintasian eta aurrera bidea handiak egin genituela, baina bazegoela elementu bat fonetika eta oraindik ere abian jarri gabe zeuden, gero egin diren lanak, eta hor bazegoela elementu bat, errea, hain zuzen ere, iparaldekoek modu batera ahoskatzen dutena, eta hegoaldekoek beste bat. Baina, bazeudela euskaltzale batzuk, ja alegin batzuk egiten hasitakoak hegoaldean, eta zu ezintun eusatu, aipatu, nik uste dut, hain zuzen ere, gazteagoa zinelako, 80 hamarkada. Hendik ikasteko denbora. Eta hori, baina gogoan dut, aitatu zituela bi eredu. Hain zuzen batasuna egiteko garaian.
eta batasun hori egiteko garaian. Eta gogoan dut, zerak izan zela bat, Tasio Arkizia, eta ni ere aitatu ninduela, zuk ere egon behartzen duke talde hortan. Eta deklarazio hauek egin zituenean, adierazpen hauek egin zituenean Aritxelarrek, hain zuzen inusente eguna zen. Telebistan egin zituen, inusente egunez. Eta bueno, ondo dator. Da nadala bromak aparte eta netorren edo gentotzen gaiari helduz, Azala eta Mabiaren arteko oreka, aipatzen dituen ejemplu hauek adierazteko askotan jolas egin dezula, iritziaz areago joan zerala eta behar bada iritzia eman ere bai, baina jolasaren bidez, eta halako meta irakurketa eta literazio jolas eta barren bidez, ez? Orduan, nola ulertzen duzun Azala eta Mamiaren arteko botere jolas hori, ez da? Bai, ez dakit errearena zertzala eta aitzakin bat zegoela uste dut. Rodrigo Rato. Rodrigo Rato zan, Ja. Bai. Bueno, orduan badago lotura. Beti gustatu izan du zait, atemporalak ez egitea. Inoiz egokitzen da hori egin beharra ere, ez? Baina, baldin bada, kontuan izan egunkari baten ari zerala, eta orduan egunerokotasunarekin lotuta, oso gauza xume bat baldin bada ere lotura hori bilatzean. Eta albistetan daukazu, edo inauterietan daukazu, edo ez dakiz zer dakazuna. Eta orduan, aprobetxatu baliabide horiek, aukera horiek aprobetxatu baita ere jolas egiteko. Neri, mundu guztiak ezagutzen duela uste dut, neri hizkuntzarekin jolastea asko gustatzen zait, txantxak egitea, hitz jokoak egitea eta bar, eta hain zuzen ere, berriro ere, Arantxa Iturberen gana bueltatuz, hizkuntzaren bizipoza da hizkuntzari eusteko modu eta tramankulu ezinbestekoa. Hizkuntzaren poza, bizipoza hori ez baldin badakazu nekez, emango diozu baita ere poza esaten duzunari. Eta hizkuntzaren poz horri lotuta, asko aipatzen da gaur egun, gaur egun eta aspalditik gure euskararen erabilera datuak, eta ezagutza nola zabaldu den, baina erabilera ez dela maila horretan zabaltzen, behar da hizkuntzaren bizipoz hori falta zaigu, ez da, oroar. Nik esango nuke, hau nire iritzia da, kalitate minimo bat gabe ez dagoela erabilera posiblerik, ez dagoela bizipozik hizkuntzarekiko, ez da. Arkaitzek ere aipatu du, eta berriki euskara batuarekiko afera horretan ere idatzi zenuen norbere gabeziak ez euskarari leporatzeko, ez da. Orduan, badakit euskararekiko arreta baduzula, eta gainera zutabeetan, Arkaitzek ere aipatu du, hizkuntza sortu ere egin duzula, asmatu eta elikatu, ez da. Pixka bat analisi orokor bat egiteko eskatu nahi nizun, eta hizkuntzaren kalitatea zertan ikusten duzun gaur egun gure inguruan. Eta behar bada galdera zabalegia izan ez dedin, galdetuko nizuke, hizkuntzaren kalitate horrekiko erantzukizun bat izan dezakegunon artean, eta kasu honetan eman dezagun euskarazko prentsa, pixka bat mugatzeagatik, nola ikusten duzu euskararen kalitate hori? Elikatzen dugu legami hori behar bezala, asmatzen dugu, orantza hori berritzen eta elikatzen? Bueno, lehenik eta behin, aldizkarietan eta egunkarian, bi elementu desberdin daude informazioa, eta informazioa baditu bere legeak eta bere lege zorrotzak, eta nik uste zaindu beharrekoa direla, azkenean informazioaren mesedetan direlako, eta gero beste elementu bat, nolabait, testu literarioak, zutabeak tartean, eta iritzi artikuluak, eta saiora pasatzen direnak, eta iritzi personalak, eta direnak, eta hor, bi elementu horiek daude jokon. Biek nolabait hizkuntzarekin dute bete behar desberdina. Niretzat,
kazetaritzan ez hainbeste, baina gizartean eta unibertsitatean eta oso zabalduta dagoen izurrite baten arriskua dauka baita ere kazetaritzak. Gero jende gehiago dago, eta arrisku bat badago baita ere jende asko prestatu gabea egotekoa edo sentibratasuna nahikoa ez duena hizkuntzarekiko eta bar. Eta niretzako du izurrite horrek du izen bat, gristasuna. Eta gristasuna esaterakoan ari naiz oso suabe bataiatzen izurritea. Eta gristasunak esan nahi du, dana berdin juten dana. Gristasunak esan nahi du, hizkera guztiz berdina eta emoziori gabea. Gristasunak esan nahi du, bizipozik gabeko hizkera bat. Eta gristasunak esan nahi du baita ere, ambiguedadez, esan uste dena esan gabe, egotearena, eta zenbat testu irakurtzen dugu, eta pasatzen zaizkigu baita ere, oharkabean, eta esaten denik askotan esaten dut, bai, hau esan nahi huen, garbizeok zer esan nahi huen, baina esan duana ez dek esan nahi huena. Eta hori da, gertaliteken gauzari tristena eta jendea irakurlea eta idatzi duena ez ohartzea, trepetak, bueno, jazta, atea deitza, aski trepetak ez dituelako esakortarako ez. Eta orduan hor, kazetaritzan nabarmentzen da hori, azkenean eragin izugarria duelako alboko hizkuntzak, edo alboko hizkuntzek, eragina izugarria dutelako, eta orduan hor nola egiten ditugun bidean hainbat lagun faltsu, lagun iruzurti, eta engainatzen gaituzten lagunak, oharkabean engainatzen gaituztenak, eta gero azkenean gertatzen da guk geure burua engainatzen degula, pentsatuz ondo ari gerala. Eta pentsa, ingelesaren eraginarekin, gaztelaniak edo frantsesak oso arreta handiarekin ibili behar baldin badute, eta etengabe ari dira esaten, hortaz abisatzen, jende asko abisatzen, gure kasuan zein dan. Ze gurea ez da ingelesa bakarrik. Eta presentzia horrek ze kalte egiten dionez, eta irakurlearen gana gehien heltzen den elementua da prensa, edo kazetaritza, irrati eta telebista ere barne, eta orduan horri arrete izugarri bat jartzen ez baldin bazaio, giristasuna gero eta gero beste modu batzuetara bataiatzen hasi beharko dugu. Zutabeak idazteko garaian hizkuntza den lehen gai horrez gain badaude beste autu batzuk ere, ez? Autu estilistikoak nahi bada, eta idazleentzat ohikoak direnak, ezta? Eta, nire kasuan hau beti izan dedan, beti aurkitzen naiz ataka hontan, ez? Zutabeak idazteko garaian, eta pentsatu dut aditu bati galdetzea, ia hori bera gertatzen zaion edo ez. Eta da, ze pertsonatan idatzi zutabeak, ezta? Gaiekiko, iritziarekiko ze distantzia hartu norberak, ezta? Normalki, norbere iritzia denean, lehen personan idazten da, ezta? Nik uste dut, iruditzen zait, esango nuke, eta bar. Baina badirudi batzutan ni jarduta egolatra xamarra izan daitekela, ez? Eta iritzi emaile hori kasi pertsonaia bihurtzen dela, ez? Jendeak pertsonaia bezala ezagutu beharrekoa. Eta, pudore pixkat ere ematen du, nika aritze horrek, ez da? Beste autu bat klasikoa izaten da, adiskide bati gertatu zaio, edo lagun batek esan dit, edo halako apaizarekin topo egin dut, eta... Hirugarren pertsonan kontatze hori interesgarria izan daiteke, baina askotan sinisgarritasuna falta izaten du, ez? Lehen esan duzun implikazio hori falta izaten du, ez da? Eta beste joera bat oso ohikoa herri hontan, behar da beste herri batzutan ere bai, baina hemen izugarri ohikoa da guka hitz egitea, ezta?
Orduan, guk zergatik egiten digute hau, edo ez dugu olakorik merezi, edo jakina, gu horrek esan indar izugarria dauka, esan nahi duzun hori azpimarratzeko. Baina, demagogikoa izateko arrisku izugarria eukitzen du, ez? Gu hori lehenengo persona dela badakigu, baina plurala den ez da oso garbi jakiten, ez? Orduan, galdetu nahi dizut, iazuk ataka hortan aurkitzen dezun zure burua eta nola askatzen dezun korapilo hori, baldin badago korapilo hori? Zaila da hori korapilo hori askatzea. Printzipioz, gu baztertzen saiatzen naiz. Saiatu izan naiz. Gu planteatzen duzunean, irakurtzen zaitun guztiak gu horren zakuan sartzen duzu. Testaka zertan. Gu horrek gehiena ere jaso dezake euskaltzale taldea. Baina ez doka zertan abertzale taldea izan. Eta uler daiteke oker. Ez dauka gu esaten dugunean ez da ere zertan ulertu giza semena izenez eta generorik agertzen ez denez zutabeetan sexualen araberako zera bat. Ez dauka zertan esan Orioko, estropetazari baldin manaiz, oriotarren ordezkaria naizela eta hor gu hortan oriotar guztiak sartzen ditudanik, ze baditu lagun batzuk oriozaleak ez direnak, garaia aspaldiko batetik, lasarte eta zeraketa izan zian istiluetatik orioekin batez datuzenak. Alegia, gu oso peligrosoa dela eta arriskua duela gu hortatik baten batzuk kanpoan lagatzekoa. Orduan, hobe da beti ere, lehen da izuko personera edo zeure burura etortzea eta irakurleak identifikatu dezala, zerak, zu identifika zaitzala idazten ari zaren hortan. Orain, egin liteke hori, etengabe, ni eta nire ustez esaten jardun gabe. Batzutan iruditzen zaite, zure zutabetan edo zure zutaben orokorra hartuta, batzutan sensazio ematen dit, asmatu bazenu bezala izen orde berri bat ni eta zuaren tartean legokena, edo zu eta horako osteguna eta ostiralaren arteko egun bat balitz bezala, ez? Asmatu bazenu bezala pertsona modu berri bat, edo sugeritzen. Baina ez dakit nola egiten dudan, hortaz pentsatu egin behar. Ez dakit nola egiten dudan, baina bai erreparoa diodala niaren presentzia etengabe horri, eta orduan saiesten alegintzen ezela, baina badakit, persona bat erabili behar dudala, badakit aditzek badutela, bere persona jakin eta bar, eta orduan jungo dira han, baina ez da pronombrea erabili gabe, ez? Pronombre personala erabili gabe. Ni eskola zaharreko naiz eta oraindik ere nire hiztegia, gramatikari buruzko hiztegia da erderaz ikasi nuenarena. Eta orduan hor idazten dezunean, egia da baita ere zutabe bakoitza markatzen duela hori, ez? Baina ez dago gauza niri behintzat eraman gaitzagorik edo traketxagorik edo oro jakilearen eta gizon honek guztiaz aldaki eta orduan guztiaz iritzi eman behar dezu edo guztiaz edo ahaldezunaz eman behar dezu iritzia, baina ies egin esaten duzu lehen da biziko personaren eta egolatraren kontua. Eta badago baita ere beste arrisku bat eta pedantearena. Eta zerak todologoa deitzen zaiona, erderaz, tutologo, osak hori uste italiak kasetariek asmatu zutela. Eta orduan, pedantearena edo dena dakienarena edo denen gainetik handagoenarena hori nik uste oso arriskutsua dela. Eta gainera urrutiratu egiten, espulsatu egiten dezula, zutabeti jendea. Hola jokatuta. Zutabetatik, pixka bat, testu horien testu ingurura begirada jasoz, eta gua aipatu degunez, ez? Gu hain ohituta gauzkan, herri honek hain ohituta gauzkan gu
hori edo gu horiek, ezta? Pixka bat testu inguru horren eraginaz galdetu nahi dizutan du. Gauza jakina da, 15 urte hauetan Euskal Herria eta mundua aldatu da. Euskal Herrian konkretuki aldaketa nabarmena da, hasi zinen garaian zegoen behar da beste tensio politiko bat, borroka armatua, gatazka politikoa, beste situazio bat gizartean, eta gaur egun ere gutasun horiek behar da malguago, behar da lanbroago, baina badaude batzuek eta besteak eta hangoak eta hemengoak eta barrak, ezta? Eta gauza ezaguna da, edo, nik uste aipatu daitekeen gauza dela, gu horiek izan dutela edo izaten dutela halako indar zentripeto bat, ezta? Beren gaietara eta beren iritzietara artista edo sortzailea erakartzekoa. Orduan, gurea bezalako herri batean, eta hainbesteko korronte eta zurrunbiloen artean, ez bakarrik politikoak, baita ere boladan dauden gaiak, edo politikoki zuzena den iritziaren indarra, hainbeste zurrunbiloen artean nola egiten duen idazleak igeri, bustiz baino ito gabe. Bueno, leheno ere hasieran aipatu dugun ikuspuntuarekin edo zer ikusia badu. Orduan eta, nire ustetan bintzat, orduan eta idazle bat konprometitu liteke, edo olako gora beretan artista bat, konprometitu liteke bere herriarekin, bere hizkuntzarekin eta bere inguruan gertatzen diren auzi guztiekin, lerratu gabe momentu jakin batean onera, puntu honetara, edo beste honetara, edo manifestatu gabe garbi olako kontrasteak dauden momentuetan. Eta behar bada, importantea da idazle batentzat, gora bera puntual horiek bere iritzi eman bai, baina alduen neurrian mantendu jardun bat, zeinak emango dion aukera, hemendikan urtebetea ere bere ahotsak sinesgarritasuna ez galtzeko, edo lerratuaren itxurez hartzeko, eta bar. Eta orduan hori, nik uste dut, importantea dela, nire kasuan bintzat, nik nire kasuan ala ikusten dut, importantea dela hori aldan gehien zaintzea. Hori bai, bere diskursoaren punturik importanteenak, norberaren diskursoaren punturik importanteenak eta bar, oso importantea da baita ere irakurleak ezagutzea. Nola bait, nire klabeekin ez jardutea jostatzen, oain hemen, eta zerak jendia jakin dezala, Angel Lertxundik, ideia nagusietan eta lerren nagusietan, hau pentsatzen du. Orain, geopolitikako konkretu batean, edo beste honetan eta beste honetan, hori bere garaian emango du iritzia, eman behar baldin badu, edo ez du emango, ez? Baina beste fundamentala iruditzen zait, azkenean, persona publikoa gera, eta persona publiko bezala, politikari batek bere bete beharra duen bezala, idazle batek beste bete behar bat baduela iruditzen zaineri. Egia da, intelektual hitza, bigarren mundu gerratik onuntza sekulako galera izan duela, eta gaur oso despeste jatuta dagoela, eta nire betetzen ez da ere, eta nik ez dut uste, idazle bati intelektuala deitzea denik egokiena, baina hitzarekin ulertzen dugu zer esan nahi duen, ez? Eta nolabait da, komunitate bati beste perspektiba batetik, beste mensaje, mezu klase bat ematen dion personalitzateke idazlea edo garai batean intelektuala edo deitzen zitzaion hori. Jainkoak edo danalakoak edo naturak libran nazala nire buru intelektualtzat hartzetik, baina uste balio duela hitzak garai batean izan zuen nik uste marxismotik datorren auge edo gorakada hori handikan zetorkiola, ez?
Eta orduan, hori, esaten nuena, posizioa ezagutu, baina posizio hori ez dauka zertan izan politiko batena. Ez dauka zertan ez izan ere, nik errespetatzen ditut, erabat lerratuak dauden idazleak edo artistak, noski nola ez ba. Baina nire kasuan ez dutala ikusten. Intelektualaren eta idazlearen topikoa, edo, daukan irudi hori aipatu dezunez, badu horrek beste, idazlearen figura horrek beste topiko bat edo, eta da gizartetik eta mundutik, aktualitatetik, errealitatetik pixko bat erretiratuta dagoen personarena, ezta? Bere bolizko dorrean idazten, eta, esate bateako gure bertsolariekin konparazioan izugarrizko kontrastea dana, ez? Gu beti jendearekin aurrez aurre eta azalez azal ibiltzen gara, eta zuek beste distantzia bat daukazu, ezta? Iritzi emaile bezala ere eragin dezakena. Eta orduan galdera litzateke ea zenbateraino den babesgune eta zenbateraino den isolamendu gela zuen leku hori edo... Lehendabiziko elementua eta bereizten gaituena, bai bertsolariek eta bai guk hitzarekin egiten dugu lan, baina lehendabiziko elementu importantea bereizten gaituena da guk bakardadean egiten dugu lana. Eta bakardadean egiteaz lana dugu nolabait ez zutabiak, baina nogelak, ez dakizeta bakizet, arna luzeko lanak eta hainbeste denboran gorrintzen jaten diren lanak burutzen ditugu. Eta orduan, bakardadeko lan horrek asko markatzen du. Ze bakardadak suposatzen du, apartatu egiten zerala. Eta apartatzen zera, besteak beste baita ere, zure ikuspuntua beste trenpu bat hartzeko. Zaude jende artean hainbeste, eta ez da bakarrikan jendearen gandikan apartatzea, baita ere da, ni novela bat idazten ari naizenean, ez dut irakurtzen ez zertxoren novela horrekin zer ikusia duenik. Edo novela hortan nolabait, bide gurutzatuko litzateken liburun bat edo demagun. Ni orain idazten ari naizen testu batean, harrapatzen nagoela beste testu batek eta orduan nua burutik kendu eziniken nabilela eta orduan izatu, talka egiten duela nire testuekin eta talka beti txarrerako normalean. Orduan, kontu guzti horiek desberdindu egiten gaituzte, dudarik ez dago gure lanean, eta bakardadeko lanak baita ere markatu egiten du ikaragarri gurena. Eta markatzen du baita ere psikologian ere. Ni beti esaten dut, klaseak ematen utzi nionetik, garai bateko seminarioan nenbilen garaian bezala, orain ere, nire gelara erretiratuta bizinen zen persona bat naizela, eta gero jendearen arterako eta uzkurragoa, eta bar. Eta niri gainera ez zait gehiagi gustatzen, edo ez zait gustatzen, hobeto esan da, publikoan da zerak agertzea, eta ez dakit batea eta bestea, eta festa batetik eta bestea eta bilutzea, eta ez zait bat ere gustatzen. Baina, eta orduan horrek uzkurtu egiten zaitu, eta zer baitara biltzen, baditu bere peaje edo bere bidezari sariak ere, ez? Urduriago zera, eta esan behar ez dituzunak esatituzu zer urduri zaudelako, eta holako gauza, baina, zer esango dizuenik, ez dakizuenik. Bidian, ibilian, justu puntu hartara, gaurko puntura iritsi gera, justu gaurko topaketak handu lertxundi irakurleekin topaketa zeukan titulua. Eta, honi buruz galdetuko dizut, azken galdera izango da nire partetik, eta jakin dezazuela, ondoren inor galderarik egin nahi badu aukera izango duela, beraz, prestatzen hasteko, Azken galderak ere asko izango alditu? Neria bakarra, bi baten. Irakurlekiko harremanaz ari gerala ez. 14 urte hauetan beste gauza bat ere esanguratsua dena aldatu da. Eta da, gu hasi ginean, oso hasi zinean berrian, ez zegoela sare sozialetan, ez zegoela sare sozialik, nik uste. Eta ez zegoela noski gaurrengo presentzia eta mugimendurik, ez da?
etzen berria online ere etzen izango. Orduan, batetik galdetu nahi nizun horren eraginaz, berritasun edo horren eraginaz, eta horrek zutabegileari ere suposa dezaiokenaz, ezta? Ze gaur egun zutabe bat ez da paperean bakarrik geratzen, online ere agertzen da. Horrez gain, online foro horietan jendeak komentarioak egin ditzake, onerako eta txarrerako, hau da galdera, aberasgarria izan daiteke, baina baita ere, pseudonimopean edozin gauza esateko edozin personal libre da. Hor badago tempo talka bat ere, ez da? Papereko irakurketatik telefonoan irakurtzera, esate baterako. Orduan, galdera bitan banatuta hori litzake, batetik jendearekiko harremanean eta ze eragin izan duen sare sozialen sarrera honek. Eta bestetik eta bukatzeko, hau behar da potoloa da, baina gaur egun sare sozialen bidez, bakoitza bere telefonoa, bere komunikabide propio duela, mundu guzia hizketan ari geranean iritziak ematen, okurrentziak, burutapenak, idea brillanteak, linkak eta barrak, ahotsen zarata arte hontan, basaoian hontan, ze funtzio du egunkari bateko zutabegile batek. Eta existenzialista eta depresiboegi jarri gabe, hasieran aipatu duzu ikuspegia eta bar. Ikuspegia, ideia eta bar, panorama berri hontan zutabegilearen funtzioa berpentsatu behar da, edo nola ikusten duzu panorama sare sozialen sarrera ezgeroztik? Nik euskal jendea sare sozialetan eta pixka bat jarraitu izan dute eta azkeneko programan. Nik uste dut gu hasi ginen noen dela malo dute, orduntxe hasten ari zirela blogak. Eta niri blogak nirutu zitzaidan fenomeno izugarri bat, oso aberasgarria euskararen hor sortu zen nolabait idazle modua. Bestela aukerarik ez zuena, zerak bere iritzek eta emateko, eta bar, eta nik uste oso gauza politak eta gertatu zirela. Beti aipatzen dut, hasiera jaitan tabernari baten bloga, gero, lanaren ondoren etxera erretiatzen zanien, auskalo ordutan, egiten zituen konsiderazio oso politak bezeroi buruz. Noski izenik eta eman gabe, eta ez dakizete baina berak observatzen zuena, bere bezerian, bezerak, zurruteroa, zain zurruteroa, ez dakizer, simpatikoa, bat gogoratzen ez oso ondo, zerak, barrak kalambrea ematen ziona ordaintzeko garaian, eta bar. Eta orduan horrelako zerak hori. Gero hortik izugarri aldatu da, zerak, Twitter eta abarrekin. Gurean, oraindik ere gurean, erderazko zera horiek, erderaz gertatzen diran saltza guztiak eta bat, ez dira gertatzen. Eta bentsaten nik ezagutzen dudanaren aldetik eta gure, eta ez nigatik ari, oain azkeneko programan, Mirenengatik edo zerak Angel nezeragatik, errogatik edo nigatik eta bat, eta sarean eta Twitterren egiten diren zeraken eventuak, baten bate egongo da, zurearekin ez da ona ados eta adirazeko dizu desadostasuna eta bar, baina errespetu nagusi da eta normalean da. Edo animo emanaz, edo esanaz guztat, edo zerbait apunten bat eginaz, edo zerbait erantziz eta bar. Eta gero ja, aipatu inberko dut, gero da ja fenomeno bat, orain nigandik Mirenen gana pasatu dena, eta da zera txantrea jauna, ez? Egunero, bere iruzkinak egiten zizkidana azkeneko urteetan, eta bain Mireni egiten ari zaion, ez? Eta, fenomeno horrek nik ez dut uste euskeraz orain dikan ere kalte guzti hori dakarrenik, ni sare sozialen kontra ez dakatzatxore, beti esaten dut. Gauza guzti hauek beti dutela bere alde ona, eta erabilgarria direla, eta asmatu behar degula erabilgarritasun horren alde jokatzen, eta besteak
albaldin bada baztertzen. Ez da gurean, baztergarria baino gehiago dauka aprobetxagarria. Eta nik orain bentsat ez dut, baditu dena dela, baditu bere arriskuak. Behar monstro bezala ez nun pintatu nahi, Ez. Baina badu arrisku bat du nire ustetan, eta da, idazlea, zutabegilea, nolabait, irakurle, garaibateko irakurle, lasai hori gozaitan irakurtzen duna, eta nik uste denok oraindik ere perspektiba nolako irakurle bat daukagula, eta gehiago sare sozialekin da pentsatzen jardutea. Eta horren bila ibiltzea. Eta horren bila ibiltzea esan nahi du, txaloaren bila ibiltzea, zorroztasunaren bila eta ibiltzea baino ez. Eta orduan hor, ikusiko niokonik arriskorik handiena. Ni galdetzekoak neurtu xamarrak, onaino, denbora kopurua jarri ziguten, eta, uste dut hor nunbait gabiltzala, pasatu xe, nunbait. Dana ala, inor galderaiko in nahi badu, ointxe daukera. Momentu honi, nik sekulako biltura nion. Besteak beste gora bera praktiko bategatik, eta gaur nik izarak belarritakoa jasten ditut, alegia aparatuak, eta gaur etxean astut etorri naiz, eta zaitasunak izaten ditut, hola urrutitik anaiz eskidanean dentzuteko, eta... Baina animatu, animatu eta flotitzein. Egunero idazteko presio hori oso fuerte izan behar da. Ni beti pentsatzen dut, bai zuk edo Lariagak edo zintak egiten dituzten guztiak, beti uki behar dituztela 5, 10 bat pres bazpada egun batean ezin baduzu idatzi edo ateratzeko, ez? Beti egon behar da larrialdietarako bolsa bat, ez? Behin zerbait gertatu zen, orain dela 7 bat urte edo, uste Angel Lerro Zebilelo gutxiago izango da, Angel Lerrokin baldin bazan gutxiago da. Ez dakit, norbait Zebilen Mexiko aldean edo, eta zailtasun izugarriak izan zituzten bere jasotzeko, eta orduan eskatu ziguten bat oskailuan gordetzeko, baizpadare. Nik beti egin dut egunerokoa. Eta nik ez dut eduki, oskailu hortan zeukatena, ez dakit zertaz zan ere, orain dela 6 bat urte idatzi nuena. Eta oskailuko hortaz aparte nik bakarrik kanpora joaten nintzenean, edo porreta, edo zerbait, edo idazlen lako bilkuran bat, odetako batean, joaten nintzenean orduan bai haiek aurrez bidali egiten dituen 3 dola horiek edo kanpoan nengoenean. Baina bestela, ez. Eta arrazoi nagusia hori hola jokatzeko da kazetariek bezala eguneroko tensioa bizitzen duten bezala zutabegileak ere behar duela. Gero irakurleak igual ez du antzeman ere egingo, baina berak tensio hori, egunkariak bera bizitzen duen tensio hori bizi behar duela. Novela batek ez du horren beharrikan, eta lehen esan dut, bakarladean, eta luz, eta adizera, novela batekin, baina zutabea behar du pulsi hori. Eta pulsi hori, idazterakoan, idazlea berak nabarmendu egiten du. Eta goizeko 3:00etan, esnatzen da, eta zer eletxetaz idatzi behar denin biak goizean, eta ez daukazu arrastorik ere zertaz egin. Behar bada igual, ja ideia batekin joan zera oira. Baina ideia batekin joan zera oira, eta 3:00etan esnatzen zera, eta ideiari bueltak hasten zera. Eta goizean idatziko duzu. Baina beti ere tensio horrekin.
Eta markatzen du baita ere, eta nekagarria egiten da, markatzen du baita ere egun guztiko jarduna. Naiz eta nik beti goizean entregatzen nuen, gogoratzen naiz, Arkaitzi, oen dela 14 urte, esaten niona, zera berak azkeneko momentuan, eta ibiltzen zen, eta ni berriz, pizka pakie izateko, 12-terako beti nire buruari aginduan nion, 12-terako bialtzea, zerak zutabea, gero arratzaldean zerbait denbora pizka bat izateko nire kontagatik. Baina, hala izan da ere, arratzaldean, zein zer entzungo, zer ikusiko, zer zaude tenizioan urrungo eguneko idazteko. Baina nik uste hori oso ondo datorkigula zutabe bat idazteko garaian. Bestela, luzaz jotzen baldin badezu, aurretik idatzitako azeratzen, nik uste usaitu egiten dela. Irakurle azkarrak segitu usaitzen duela hori, nolabait hori. Deitzen zaio oskailua, hain zuzen ere, kasetaritzan, frigorifikoan gordetzat testua, ostu egiten dialako testuak, antxe dazkatzu hoxe konserbatzen. Ez daitezen usteldu, eta usteltzeko zorien egoten dira. Baina, bueno, oskailuko gauzak ere interesgarriak esan daitezke askotan. Bestaldetik, apiriletik ona lasaiago bizi zara, goizaldeko 3 esnatzen zara. Bai, esnatzen ez, baina novela batekin ari nizelako. Baina beste modu lasaiago batean, ez? Eta bai, ezak esnatzen ez. Bueno, hori betikoa da. Baina esnatzen ez, igual, iz bati bueltaka. Begira, hau, ez sekula esan da kontatu, itxean ere ez dakite. Zergatik handan, ez nuke asmatuko. Baina goizeko 3 edo zerak esnatu, eta bueno, zertaz, eta hasten zera, eguneko bezperak zer eman duen, edo hitzen atzetik, ez dakiz zer, goatzen naiz, kaltegoria holaxe heterokrizitzea dela, kaltegoria handiko gizona dela norbait esatea, eta bueno, hola. Eta beti, lehen da biziko hitza, etortzen zitzaidana, gauean, haze aitortza egiteran nioan nuen, da garizuma. Hau lotxa. Angel, lehen aipatu duzu eguneroko pultso hori eta hortik jaiotzen direla zutabeak, ez da, baina ez da pentsatu duzun, behar da buruan dakazu, biltzea inoiz, nonbait biltzea liburu batian edo gogoeta zutabeak ere egon izan dira badire adibide batzu literaturan ederrak, ez? Zutabe gintzan batuta eta gaika antolatuta eta ez da buruan dakazun hori edo proiektu edo gustatuko litzaizuken agertzea olako aukeraketa bat edo olako zerbait liburu batean. Bueno, uste dut, gabonetarako edo asmo bat badagoela berriaren aldetik. Zerak liburutxo bat edo liburu bat edo argitaratzekoa, uste dut Durangoko azokarako egon behar duela, eta asmoa da 14 urtetako lanetik, urteroko 11 zutabe hautatu, eta horiekin biderkatu, 14gatik eta zenbat zutabe agertzen dira. Eta, aitortzen dut, behin baina goiotan esan dudana, eta da, bueno, nik ez nukeela gaizki ikusiko nire zutabeen bilketa bat egitea, eta baina norbaitek egiteko. Nik ez ez, eta uste dudala, beste norbaitek egitea asko zer egokiagoa dela. Baina, zirkustantziengatik eta berriakoek eskatu didaten mesede hori neuk egiteko zerak, gabonetako baldin bada ezagutzen dudalako materiala, eta norbait berritan hasita lan asko zer gehiago emango dira, eta bueno, Martxelok ez du
ez eskorik esateko tarterik ematen, ez da bai eskorik esateko ere, hartzen duen hori adarekin. Eta, bueno, baina, eta holaxe. Anatzen bada, eta. Goixuari galdezka asteatik ez. Dola urte batzuk, ez dakite berrian zen edo argian zen, Alberdi neska emakume bertsolariari zea entzun nion, titular bat edo irakurri nion, eta zera zioen. Gu etxetik ateratzen gea, azkena pentsatuta bertsolaria. Orduan, zure zutabei askotan hartu die traza edo antza berso batena. Orduan, galdetu nahi nizuke, zu ere zenbatetan abiatu zeran azkena pentsatuta. Azkeneko hori askotan erremate zoragarria izan delako. Bai, ondo ikusia. Ni, bertso zalea ez nahiz izan besteak beste, belarriekin arazoengatik eta segitze ikera kostatzen zaidalako zeratzen. Eta bertsoanik gehiago egin dut irakurri entzun baino. Pekatu handia, baina zerak. Eta nire zutabe asko eta asko bertsoak izan dira, antolamenduaren aldetik. Lehen da bizi, etorri zait burura errematea, eta erremate horren arabera, zer nahi dut, zein da giltza, esan nahi duenaren giltza, eta horren arabera antolatu dut gero zutabea, ez? Eta uste dut zutabe askotan hori nabarmentzen zela, zuk ondo adirazi dezun bezala. Besteak beste, nizan ditudan feedbackakin eta harremanetan, irakurleekin eta bar, nik badaukat, eta nik uste dut, berriako zutabegileok badaukagula sorte handi bat. Eta hau ez da, alperrikako zera bat, esaten ari naizena, kontu bat esatera noana, eta da oso irakurle azkarrak dazkogula. Benetan. Nik izan ditut beste esperientzi batzuk, zutabegile bezala, eta erantzuna normalen izatezen, bueno, kasu konkretontan, zirkustantzi batzuengatik diario askon, eta irakurleak etortzen zirenak ziren, bai, ikuste haut, baina, ezken nik euskaraz, ezak eskolan ez nien ikasi eta hemen gauden askok eta askok ere ez gendun euskaraz eskolan ikasi, baina irakurleek euskara ikasi bai. Nik uste, azken labur baterako denbora badaukagu. Hoi segundo bazaude, badakarkizu. Bai, handu, lehendik mila esker ire lanaitik. Eta bigarrenik, Kiki Amon Arrizek zaipatu dik beraintzako erreferente etiko izan du izela, eta ni bat egin diat bere hitzekin. Baina, zer pentsatzen diat, ire zutabetan, bai, Kiki Amon Arrizek esatez zuela, erreferente etikotzat hartzea huela, edo hartu hauela, eta nik bat egiten nuela bere hitzekin. Baina, ongi pentsauta, zer iruditzen zaidak, ire zutabeetan ez duela inoiz helburu bezala zutabe etiko bat egitea. Baina, nire etzegea zeatik, etika ikusten dian beti. Eta, uste diat, agian aipatu duan ikuspuntu horrekin, zorroztasunarekin eta konpromisuarekin eukiduan egin duen lan hori horren emaitza dela etikoa, etika bilatu gabe. Etzekiat ala den edo ez den, baina egia dek gire lanetan gaur egun nik usteetan beharrezkoa dugun etika ikuspuntua bintzat,
naiz eta bilatu ez, ondorio bat dela hire lanean, etika kutsu hori, zekia tala den edo ez den. Bueno, lehen aitatu dudana izketan eginean, zerak ideia nagusi batzuk nolabait ide izaeraren zutabea osatzen duten ideia nagusi horiek. Hor presente dauden bitartean eta kezka duen bitartean, ire gizartearen, gizarteko talken artean, elementu estetikoak daudenean, elementu espureoak daudenean, elementu zerak daudenean, eta orduan kezka hori izatea, eta kezka hori izan da, hori transmititzea, iruditzen zaidak, zerak, bulkada normal bat dala norberak handik ez. Eta gero, egia baita ere, etikaren munduan, edo ikuspegi etikoaren munduan, denok ere ez ditugula gauzak berdin ikusten ez. Baina berdin ez ikusiagatik gauzak, bai pentsatzen dudala debate etikoak ez daudela inundikan ere soberan. Eta orduan, debate etiko horietan zergatik ez, norberak eta gutariko bakoitzak aurkeztu pentsatzen duen hori, eta adierazi, nik hau horrela, eta nik hau horrela eta dauden talkak ia nola konpontzen ditugun. Eta hor debate hortan ez isildu, isiltasunak ez gara matzalako inora, ez? Pentsatzen dute egongo dela galdera gehiago, baina airean utziko ditugu, gero jarraituko dugu. Eskatuko dizuez, segi aurretik txalo bero bat bientzak ez. Gero koutzi, baita. Gero berriz txalo jotzeko gorde indarrak, bazen egiten eta ikusi dugu, Angel Lertxundi gizon jantzila da, serioa, kultua. Baina kultua kontu ezin da bere zutabegintza entenditu, humoreri gabe. Ironia kritikoa ohikoa izan du, komentatu digu, pasaizo barregarriak ez gutxi, hitz jostariak zientoka. Gaur hilabete batzuk, erdi intimitatea kontatzera guaz. Zarauzko kafetegi batean geundela, Angeli telefonoa jo zion. Barkazioa eskatuta, dotorea da, baina pertsona da, eta hartu egin zuen. Euskaraz aritu zen bestaldekoarekin, baina nik aitortza egingo dizuet, ez nion piperrik entenditu. Ez nion trazarik hartzen elkarrizketari. Itzerdika aritu zen, ironia handiakin, erdi gezurra izen. Txantxetan, baina serio. Esan gabe esaka eta esan dakoakin adarra joz bestaldekoai. Dudarik ez da hizketa modu berezia partikularra daukatela Angelek eta adiskideak. Eseki aurretik beste aldekoak egunona pasa edo halako zerbait esango zion, eta Angelek erantzun, bai, berdinmente. Ni harrituta. Haze komunikatzeko modu daukazuena esan eion. Erabaz zuena, hain markatua. Eta Angelek esan zian, zen nahi depa, aspaldiko lagunadek, pentsa, oain ni soltero nengonekoa. Beste aldekoi pentsatzen ari zaretena da, lanian jardunda esan dizuen lehen, Antion Olariaga, 11 tira eta 11 lan egin du Angelekin, eta honezkero bukatuko zuen gaurko lana ere, Martxelo Otamendiren eskutik jasoko du Angelek Olariagaren lana. Txalo ba favorez. Eskerrik asko.
orain dela urte asko, Irunen izan genduen liburu baten aurkezpenean edo, lagun batek aurkeztu gintuen Antxon eta Biok gaztelaniaz. Nigatik, aquí uno que vive del cuento y aquí uno que trabaja la tira. Esto perito. Berriako guztik, 14 urte ibilikea, batzion online berria jaio zenean. Guk eman dugu tabarra online, lauroita takino iztik, zazpi sortzitiko, eman genuen, sortzitik. Bani dana ez dela lorea izango. Bueno, oso eskertuta gaude, bere baki 1000 aldiz izan digu, oso eskertuta gaude. Angel, beste kolaboratzaile eskore bai, baina Angel guretzat izan da urtetan egon dena gurekin, intzun keinu bat behin usteko eta envolvente horietako bat ingenion, gure artean ez da hon Joseanekin da, Juan Mari Larraterekin. Eta azkenekoan esan zigunean utziko zula, sanion, ez dugu insistitzen segitzeko errespetuagatik, ez mereziztu zulako. Baina errespetu zorritzugu eta abusatzea izango zen, beti eman digun horremeste eman da. Alako baten behak izan zigun, gauza hauek noiz beti bukatu berrute eta bukatu dira, gu oso gustaren gara. Asko eman digu fondoan eta forman, oso pozik gaude. Irailetik aurrera hasiko da beste bat, beste zutabegile bat esan zigun baina 14 urte ez. Esan zigun. Bauzka egunerokoak, tirabira dago egunero gurean ez, baina badao beste bat, Angelion den bezala, iritzi horri aldean hartuko duna bere laukitxoa. Ez da beti izan lauki, gaur kontuatu naiz, hasi zela horri aldearen iskin baten, Angel, ez dakik guazat 2003an, gero jo genuen gora, horriak aldatu iten dira, gora eta gero zentroan jarri dugu, erdian eguzkia bezala. Ez dakik guz horri aldatuko dugu. Konzeptuak ez da izango Angelen horrezko, baina honko da zutabegile bat. Irailaren hasieratik gurekin nahituko dena, gure partetik behintzat, pelikula Amerikaratan bezala amodioa, luze maitatzeko amodioa. Eskerrik asko Angel, oso eskertuta dugu. Pixatu iten du. Bukatzera guaz. Oain 14 urte, berria sortu berriari buruz idatziz hasi zituen zutabeak Angel Lertxundik. Atzo izena zuen zutabeak, eta egunkariaren eta berriaren arteko lotura egiten zuen. Sortzen ari zen bere hitzetan, beria dira hitzak, beti berria nahi genuken berria. Berria edo zahartu gabea, freskoa. Berria edo albisten ostatua. Berria edo lengoaren ordezkoa. Bigarren zutabe argitaratu zuenean, Josean Lizarribarren hitzok zetozen alduan. Helburu ugari jarri ditugu, eta denak betetzea da gure asmoa. Hasieratik azpimarratu dugu independentzia eta zabaltasuna direla proiektu berri honen zutabeak. Hortik abiatuta, Euskal Herriko egunkari referentziala egitea da helburua. Erreferentziala diodanean, alor guztietan eragingarri izatea esan nahi dut. Baina bereziki 3 alorretan izan beharko luke. Euskalgintzan, kulturgintzan eta hezkuntzan. Asko aldatu dira gauzak, ezin bestela izan, baina berriak jarraitzen du freskoa, zahartu gabea, albisten ostatua izaten. Eta badakizue ongi asko, Angel Lertxundik zenbat eman dion, ostatu horren koloreari eta bizitasunari. Aurten azken zutabean aitortza egin zuen. Nekeak errutinaren sitxak, errepikatzeko beldurrak, faktura ordainezina pasatu aurretik agurtzen zaituztet. Zorni zuen hainbeste. Azkenekoan edo tore. Baina seguru xamar faktura ordainezina inork eukitzekotan irakurleo daukagu. Amaitzeko ordua dugu, baina ez argatik azkena. Ez alperrik, Angelen azken zutabeak ez adillorik zeukan izena. Ies betea ez denez zilegi,
idazleak azkenaz beste egin eta lanian segiko du. Gogoa zubi hartu eta letra kalekantoitik ateraz, bere konpainian noblea eskainiko digu irakurleoi. Eta guk irakurleok, segiko dugu idazlea irakurtzen, ari galdetzen, ura inpernura bidaltzen, haren gandik ikasten. Segiko dugu, mentura dugun artean, berriako zutabeak berri irakurtzen, eta seguru baita bestelakoak irakurri, eta entzuten ere. Argatik, egindako lan guztiagatik, nik uste hemen gauden hon izenean, eta irakurle guztien izenean, eskerrik asko. Inor galdetzeko gogoz gelditu baldin bada, okerrezpa naiz, egongo da hor, Angelek esango luken bezala, putalarroko mokadu bat edo, orduan gelditu eta jarraitu, uste duz baldin baduzu behintzat. Arratsaldeon. Oi. Garizuma. Oi. Vale. Bueno.